Kaixo, ongi etorria, lehengoan ikaslei esanienean eragiketa kombinatu bat egiteko horrela egin zien ikasle batek. Jarri zian, 16 gehi 9 den errokuadroa, eta arazorik gabe esan zian, bi soluzio ditu, 16 gehi 3 19, 16 ken 3 13. Eta gaitu zen lasai, bi soluzio, eta esan nion, eta zergatik jarri dituzu bi, hemen gehi jartzen dut eta. Bai, eske erroketa izan diteke positiboa eta negatiboa, ekuazioetan bezala, hola jartzen dugu. Plus minus, ze 3 bider 3 bederatzi da, eta minus 3 bider minus 3 ere bederatzi da. Eta esan nion, abai, orduan, eraiketa egin berrian, egingo bagenu beste hau, zeba soluzio daude? Lau? Eta esan zian, nola lau? Bai, behira, hau da lau. Eta hau da 3. Hau da soluzio bat. Baina izan daiteke lau eta negatiboa ez da, orduan jagoaz bi soluzio. Bai, baina izan daiteke hau negatiboa eta hau positiboa. Eta izan daiteke bia negatiboak. Lau soluzio. Zaten, bai, lau. Eta izan berrien hau, jartzen baduk. Horrela, soluzio bila daude ez da, bai, soluzio bila daude, zortzi soluzio. Horra esan nion, ez dira batuketa eta kenketaik egin, ez da? Beti soluzio pila bat gertzen dira, egia, ezin da. Eta zeratik ekuazioetan atatzen dira bi soluzio eta hemen balkarra, zein da arrazoia oso ondo esan nion. Horen, jakine baduzu arrazoia, hoi da matematikan sakontzeko galdera eta pausorik importantena. Jakitea, edo behintzat jakina izatea zergatik diren gauzak esaten ditugu bezala. Orduan, hasiko naiz azaltzen. Lehenengo gauza jakin behar dena da, nik kalkulatzen dutenean zenbaki baten erroketa egiten dugula horrela, ez da? Lau. Eta ez da jartzen minus lau. Zergatik? Kalkulatzen dugulako beti bere balio absolutua. Eta esan zian, nola, zer da hori balio absolutua? Zergatik kalkulatzen dugu? Eta esan dion, hortarako funziotara joango naiz. Funtzio batean, isa bakoitzak balio bakarra hartzen du. Horregatik, ni baldin badut parabola bat, I berdin, isa berbi denean, isa bakoitzak du horrelako I bakarra, eta ez gehiago. Orduan, ze gertatzen da, baldin badugu horrela. Hau da, isaren erroa eta hau minus isaren erroa. Izan daiteke zenbaki batek adibidez lau izatea bi balio bi eta minus bi. Ez da. Hauek ez dira funtzioak. Izan badu erantzun bakarra. I bakarra. Horrek esan edu, hau dela funtzio bat eta hau dela beste bat. Desberdinak dira biak. Orduan, hau bereizteko bat eta bestea zer egiten dugu? Ba egiten dugu erantara. Ni baldin badut isa berbiren errokuadroa, kalkulatzen dugu isaren balio absolutua. Eta beti emango du positiboa, noski. Orduan, ni baldin badut adibidez 16ren errokuadroa, hori zen bat da lau, baina baldin badut minus 16ren errokuadroa, atako zen lau, baina aurretik minus bat du. Orduan, minus jartzen diot. Baina beti, erroa kalkulatzen dugunean jarri behar dugu positiboa. Azalduko dizut orduan egin dezakegun errore bat. Hau izango litzateke. Erroketa barruan negatibo bat ikusten dugunean, horrela dagoenean ez dago soluziorik goratzen zera ez da, leheneko berreketa egin behar dugulako. Orduan, 3 berbi da 9, izango litzateke horrela, eta negatiboa denean, erroketa egiterakoan zenbaki errealik ez dago emaitza behintzat. Izan beharko litzateke zenbaki konplexu bat. Eta hemen ze gertatzen da? Ba, askotan egiten dela horrela, erroketa bikin joaten da, eta soluzio da minus 3. Eta nik esaten dut, abai, seguro? Eta egiten badugu beste erantara, begira. Minus 3 berbi, zenba da? 9, eta behatziren errokuadroa, 3. Orduan, edo da gondo, edo
bitako bat, badakigu soluzio bakarra dagoela. Bueno, hortarako zer egingo dugu? Pentsa ezagun, balio absolutua dela kalkulatzen ari gerana. Orduan, balio absolutua izango zateke minusirurena. Zer da minusiruren balio absolutua? 3. Orduan, hau gaizki dago. Ezin dugu hau egin. Ateratzen zaigulako beti erroketa barruan positiboa. Balio absolutua bilatzen ari geralako. Bigarren mailako ekuazioetan hasten geranean, bi formula agertzen zaizkigu, ezta? Hau da bat eta hau bestea. Hau da, osoa denean eta hau ez osoa, ez? Hemen B falta zaigu. Eta bietan, geike erroaren aurrean. Bi soluzio. Eta zergatik da hori? Eta leheno esan dugu soluzio bakarra dagoela. Hortarako, adibide bat jarriko dut. Hau, Isaberbiken 25, oso simplea da. Eta egingo dugu normalian guk egiten dugun bezala. Eta gero esango dizut pausoz pauso, ze ari geran egiten zuk ulertzeko zergatik jartzen dugu geike. Bueno, lehenengo gauza, zer egiten dugu isa isolatzeko edo bakantzeko, lehenengo eraman beharko dugu 25 gaia dela. Kentzera idena esaten dugu bestalera batutzen. Eta gero, berretzera idena bestalera errotzen. Hemen da bi soluzioak, bat izango izateke 5 eta bestea -5. Eta hemen da biak. Bi soluzio. Zergatik jartzen du hemen geiken eta aurreko ariketetan ez? Egingo ditut pausoak, baina orain beste da bat, da, lasai zuk ulertzeko. Hemen saltoak eman ditugu, eta behar bat ez duzu ondo ulertu, hemendik honera nola pasa dugu, eta hemendik honera nora, ezta? Horran jarriko dut. Leheneko gauza ulertu barrezuna da, Europara joaten bagera, beste estatuetan, Alemanian, Txekian eta horrela, ez dutela ikasten gu bezala kentzera dela batutzen eta batutzen dela kentzen zatitzen horrela baizik, beti kalkulatzen dute balantza bat izango baliz bezala. Eta ezkerreko atalak eta eskubikoak berdin balio dutela. Orduan, hemen zerbait egiten badugu, adibidez, ezin dugu hemendik horrela pasa, bezala balantza, desorekatu egiten da. Orduan, hemen egiten duguna, hemen ere berdin egin behar dugu. Hori da ikasten dutena, eta nik uste dut, hasieran hori esplikatzen dugu, baina azkenean geritzen zate hori, batutzen dela kentzen dela batutzen. Baina, kontzeptu hori da, hau da, eskubian eta ezkerrean berdina egin behar dugula. Orduan, 25 kentzen ari da, orduan, zer egin behar dut? Ezkerreko ataletik kendu. Zer egin behar diot honi? Erantzi 25. Nik, honi, erantzten badizkiot, 25, geldituko nez, gabe ez da, kendu 25. Gehitu 25, 0 gehituko ditzateke. Eta eskubian, zer egin behar dugu? Ezkerrean, nola egin dugun, gehi 25, eskubian ere gehi 25. Bietan jarri dut gehi 25. Zer bada ken 25, gehi 25? Ezer ez, 0. Horrak, ezkerrean ja gelditu zait Isaberbi eta eskubian gelditzen zait 0 gehi 25. Horrak, pauso hau berez horrela da. Zu ikasi bezu ez, kentzea dela batutzen, baina berez horrela egin beharko litzateke. Lase. Urrengoa, esan dugu, ezen dugula pasa erroketan. Zer egiten dugu? Bi ataletan, bai ezkerrean eta bai eskubietan, berdina egin. Orduan, bi jarriko diot erroketan. Zer moduz? Ondo, ez da? Oraino bai. Eta esango diazu, hemen ez da hogeiken, ez, oraindik ez da hogeiken, baina zergatik ez da hogeiken. Bueno, soluzio bakarra dagoelako, 25 errokoa da zen da, 5, eta ez da gehiago. Oraino bai? Ulertu da, ez da? Vale. Kendu dezaket hau honekin eta utzi isa, ez, ze esan dugu definizioz hau dela balio absolutua. Orduan, hau kentzerakoan jarri behar dut horrela. Isaren balio absolutua 5. Eta 5 izateko isak zenbat balio dezake? 2 balio daude. Gogoratzen bazera, balio absolutua +3 da 3, baina -3 da 3. Orduan, isa ze izan daiteke? Jarri dezaket isaren ordez 5 positibo, atako zetelako 5, eta jarri dezaket 5 negatibo, atako zetelako 5. Orduan, isak ze balio dezake? +5 eta -5. Bi soluzioak daude. Horregatik ditugu
bi soluzio. Ez, erroketak bi soluzio ditulako. Hau, ulertu bai emaizu, hemeniko horra badakizu jarretuzak ez dago egiten, eta jarretuzak ez dago egiten, ze bi soluzio daude. Horregatik da, kalkuluak egiterakoan soluzio bakarra ateatzen dela, eta ekuazioetan, bigarren mailako ekuazioetan, ateatzen direla bi soluzio. Gehi eta kenekin. Honekin ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!